Dagoen txiruesen aipuaz, Rafael Txirues novela giletan. Idazleak egin behar duena idaztea da, eta zure liburu ez asko hitz egin behar baldin baduzu, seinale zure liburuek ez dutela zure ordez hitz egiten. Malo, beraz. Bere obraren interpretazioak biziki eskatzen zuen. Ez zuen nahasterik edo gaizki ulerturik eragin nahi, eta horregatik, bere aurreneko novela argitaratu zuelarik, egiten zizkioten elkarrizketa guztietan, saiatu zen, alik eta sakonen ematen, haren esan nahi ageriko zein ezkutuen gako guztiak. Hala ere, kritikak iritsi zirenean, amar bat, liburu argitaratu ondorengo asteetan, harrigarria egin zitzaion zein ezberdinak izan zitezken interpretazioak, are zein okerrak, haietako batzu behintzat. Gauzak horren argi usten tematu zen arren. Horregatik, bigarren novela amaitu zuenean, ezberdin jokatzea erabaki zuen. Aurkezpenetik bertatik, guztiz gardena izan nahi zuen, idatzi zuenari buruz. Eta azalpen luze eta zehatzak eman zituen, bertaratutako kultur kazetariek gogoan zituzten xeheenak, eta baita astunenak ere. Hori gutxi balitz, ondorengo egunetako elkarrizketetan, sakon eta zabal erantzuteaz gain, behin baino gehiagotan zuzendu zituen galdekatzailearen baieztapenak, bada eskala. Argitaratu osteko asteetan, pixkanaka, kritikak iritsi ziren, zazpi guztira. Eta haietako batzuetan, espero bezala, idazlearen interpretazioa baietzen zen arren, ez beti ordea, berak nahi izan zuen zehaztasunarekin. Bestelako norabideetatik abiatzen zirenek, argigarriki, gehiengo osatzen jarraitzen zuten. Bere hirugarren nobelarekin, antzera jokatzea erabaki zuen. Lanaren autoanalizian zentratutako pentsarrekoa, elkarrizketa argigarritaseak, are zuzendariari eskutitzak, kritikariren baten esanak, ez estatzea premiazkoa zenean. Baina, horretaz gain, itzoste mardul bat gehitu zion lanari, berrogei horri aldetakoa, non are garbia gutzi baitzuen fikzioaren zentzu eskutuen zerrikituak. Lanak jaso zituen bost iruzkinek, ordea, apenas egin zioten jaramonik eranskinari, eta kritikoetako batek arrokeriaz mespresatu ere egiten zuen, alferrikako luzak intzatkoz, eta novelari interpretazio propio guztiz apartu bat eman ez gainera. Hori dela eta, bere horrengo eleberria, autoeditatua, itzosteaz gain, aintzin solasa sornitu zuen. Hasieran, beste idazle batzuei inkargatu ziren sarrera moduko testu bat, baina haiek jaso, konforme egonez eta baztertzen zituen bereala. Ondoren beste idazle bat eskatzen. Azkenean, sarrera ere berak erredaktatzea erabaki zuen. Liburuak izan zituen hiru kritikek aipatu zuten utxik egin gabe, eta neurri batean burlaizez, novelak berak baino orrialde gehiago zituztela elkarrekin sarrerak eta postescriptunak. Eta haietako bik, gainera, ez zuten bat egiten idazlearen iritzi sakon eta dokumentatuarekin. Ez zen mosgarren novelarik izan. Horren ordez, idazleak 232 orrialdeko ikerketa oso bat argitaratu zuen interneten deskargagarria doan bere hurrengo nobelari buruz, no nahi edo noiz izen burukoa, oraindik idazten hasi gabe. Idazleak espero eta desio zuenaren kontra, liburu elektronikoak kritika bat izan zuen, sarreratu eta bederatzi jabetetan. Han, lanaren oinarri epistemologikoa traizio eginez, ariketa metaliterarioaren ausardia laudatzen zen, nola idazleak fikzioaren inguruko analisia fikzio bihurtzen zuen azken batean. Egileak ondo baino hobeto zekien hura etzela bere lanaren zioa, inola ere ez, eta novela berriaren erredakzioa atzera guratuz, kritikaren gezurtamena idazten hasi zen. 300 eta 50 orrialde inguru dauzka, oraingoz, burututa.